amaitzeko zeroa agertzen zaigun hiru kasuak esplikatuko dizkizuet. Batetik, hemen azaltzen den bezala, hiru isa berdin 0, edo 0 isa berdin 0, eta 0 isa berdin hiru. Hiru hau izan daiteke, hiru edo lau edo bost berdin da, zenbaki bat, hemen beste zenbaki bat. Az gaitezen kasu partikularrekin. 0 agertzen denean, zer egiten den. Orduan dugu. Bi isa, gehi isa. Antzekoa dira, bi isa, gehi isa, hiru isa. Eta lau, ken lau, 0. Zer egiten da? Hiru hau, bidertzen dagona, pasa behar dugu bestalera zatitzen. Orduan jartzen dugu. Isa berdin, 0 zati hiru. Bueno, 0 zati hiru zenbat da? Bueno, 0 zati hiru, azteman horrela egiten, 0 zati hiru, 0 na ez? Hiru bidar 0, 0. Vale. 0. Guztut hemen ez dagoela dudarik, ez? 0 zati hiru, 0 dela. Guazen, 0 jartzea, ea ondatatzen zegoen. Bi bider 0, gehi 0, berdin, lau, ken lau. Bi bider 0, 0. Gehi 0, eta lau, ken lau, 0. Bueno, argi dago, 0 berdin 0. Orduan, atatzen bat zaigu. Koefiziente bat isarekin. Eta hemen 0 bat, emaitza izango da 0. Izango izateke kaso. Zer gertatzen da beste kaso honetan. Isaken isa berdin bost. Isaken isa bat isa. Ken bat isa da 0 isa. 0 isa. 0. Eta 0 berdin bost ezin dugu lortu. 0 ezin da izan bost. Inoiz. Horregatik hemen jartzen du bezala soluziorik gabe. Zergatik isarik gabe gelditu geralako. Horan, nik edozein zenbaki jartzen dudala, ezin dut inoiz lortu bost. Adibidez, 6 ken 6, ez da bost. 8 ken 8, ez da bost. 10 ken 10, ezin dugu lortu bost izatea. Horan, kaso hontan, esango dugu ez dagoela soluziorik. Bukatu da. Hemen 0 da, eta hemen ez dago soluziorik. Kaso batzuk badaude. Eta hau da beste kaso bat. Zer gertatzen da beste adibide honetan. Bi isa, ken bi isa. 0. Ez dugu. Eta hiru ken hiru, 0. Bueno, horrek esan du, geditu gira isarik gabe, baina eman behar digu 0. Horrek esan du, edo zenbaki balio duela. Guazen ikustea. Jarriko dugu isain ordez adibidez, lau. Nahi dugulako. Isa hori lau. Betetzen alda, bi bider lau, ken bi bider lau, berdin, hiru ken hiru. Ordezkatu dut, isaen ordez lau. Bi bider lau, 8. Ken bi bider lau, 8, berdin, 0. 8 ken 8, 0 da. Ta berdin, lauren ordez jartzen badut bat, edo 10, edo 100.000, beti atako zen, zuzena. Horrak, identitate bat da. Edo zenbaki jartzen dut, eta beti soluzioa zuzena da. Horran, honekin bukatuko genuke lehenengo mailakoen ebazpena. Beste bat arte eta ondo izan. Agur!